Kaixo eguerdion guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman bertaratu zareten guztioi, eta bereziki pixkate lan hauetan ibiltzen zareten guztioi dakigu zeratela jardinero profesionalak, baina herrian iruditzen zaigu lan hori egiten dezuela. Askotan ilunak, hotzak, kolorei gabeak diren kaleak, kolorez alaitzen dituzue, eta alaitasun bat ematen dituzu herriari, ezta? Eta gero bestetik ere baserritarra dauzkagu, ezta? Baserritarrei ere iruditzen zaigu asko zor diegula, asko gustatzen zaigu guztioi mendira joan eta zer mendi polita, zer zelai polita ditugun esatea, edo baserri baten aurretik pasatzen geranean ze jardin polita daukan eta esatea, baina guzti horren lan badauka, eta iruditzen zaigu hori saritu egin behar dela eta momendikan rekonozimentu bat zuzendu nahi dizuegu. Eta pixka sariketa hau honen inguruan antolatzen da, eta beste behin ere eskerrak eman. Eta beste gabe agian hasieran emango diogu zerrikanari, Susmarik esango ditu hitzak eta izenak entzute dituzuen neurrian gerturatzen saria jasotzera. Hasteko esan, sariak, saridun bakoitzak jasoko duzuela 50 euroko diru saria, gero diploma eta landare bana. Zaindu eta hainbat ezaugarri. Urretxori dagokionez, lehenengo saria, sari guztiak berdinak dira, orduan, Martxeli Mujika da saridunetako bat. Ez, danak berdinak dira, danak igual. Milagros Erzola. Sorpresa y sorpresa. Pero tiene que ser calado, doctores. Sí, esto es para entretenimiento, lo que tenía. Pero beste saridun bat, Urretxun, Ana Velasco. Urrengoa, Rosa Lizarralde. Eta Urretxuko kaleko balkoi eta lehioen atal honekin bukatzeko, Mariluz Gaston. Guazen orduan, Zumangako erreiarekin, orduan, Carmen Agirre Eraina da sariduna, baina berak ezin du etorri, eta saria jasoko du Antxoni Loiarte. Urrengoa, Maria Jesus Zabalo. Paquita Herregi. Maritxu Mendizabal.
atal honekin bukatzeko, Pili Caballero. Bueno, beraz, guazen bigarren atalarekin, baserri dagokiena, eta urretxuri dagokionez, Agirre baserria, izan da sariduna, Mariati Zalduak, esoko du saria. Mendizabal baserriko Itziar Sasieta. Eta Zuluaga baserria, Margarita Luluaga. Bueno, eta bukatzeko, guazen oin Zumarragako herriarekin, Aizpuru baserriko Mikel Arostegi. Zumakrupta baserria, Blanca Epelde. Eta baserrien atal honekin bukatzeko, Abendaino baserriko Patxi Plazaola. Eta bukatzeko Fernando Fariñasi emango diote hitza. Felicitar a todos los premiados, a todas las premiadas. La verdad es que son cosas bonitas estas de dar flores a cambio de colocar flores, y la verdad es que bueno, es la primera vez que me toca a mí esta oportunidad, y igual le pido al alcalde para el año que viene que vuelva a hacerlo también, y que muy a gusto, y nada, sería nada que hasta ahí.